Kaixo, hemen gaude Alde Zaharrean. Gaur, San Fermin txikiko lehenengo eguna izanen da. Etor zaitez gurekin bizitzera. Bueno, nola duzu izena? Ana Isabel Larraioz. Eta zer, non gaude eta zer egiten ari zarete hemen? Pues hemen jubilatuta elkartea pues, gara. Oso ongi. Gara. Eta gaur gurekin segun berezi bat da. Oso berezia. Eta zer prestatzen ari zarete jateko? Txistorra, pintxo eta ardo beltza, Nafarroako ardo beltza, bai. Denak produktu, como es, de cercanías. Bai, kilometro zeroko produktua. Kilometro zero, bai. Eta Nafarroako produktua. Oso ongi, bueno, egun ona pasa eta disfrutatu. Bai, pues, eskerrik asko. Egingo dugu alegin, konformatuko ginakezu. Bueno, hemen gaude, konpartsa txikiko kide batekin, nola duzu izena? Adrián, Eta noiztik zaude hemen sartuta erraldoiekin? pues 2 urte, más o menos. Eta gustoko dituzu Alde Zaharreko erraldoiak? Bai. Gogotsu zaude ateratzeko egun hauetan? Bai, Bueno, ez zaizut oso ziur ikusten, zergatik? eske daukat nervios. Ai, beldurra eta urduritasunak, baina bueno, dena oso ongi joango da, ziur nago. Gaur, orain txupinazo izango da, joango zarete erraldoiekin? Bai, Eta gero aterako zarete bueltak ematera eta dantzatzera? bai pasakaiez. Oso ongi, bueno, bazu lasai, seguro nago dena ongi aterako dela eta oso polita izango dela, bale? Orduan, ongi pasa. Benetan, disfrutatu. Mila esker. Aio! Agur. Euskal kantuen tamaina, oso ona dugu baina, mexikarra izan leike hemengo musika haina. Lakorekin joatea, kontzertutxo bat jotzera, seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi! Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Gaurik ezartxuenetan, inarriko erregina, lamiaren irudia da manaturak egina, munduan aurkituta ere, bertze bat zure berdina, ez dakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxa!
Maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Belbelu. Norekin gaude hemen? Bueno, ni Leire Gintza naiz, eta Aldezarren parte hartzen dut, eta horrekin txupinazoa prestatzen ari gara. Bueno, orain bukatu duzue eszenatokia montatzeaz, nola joan da prestaketa hau? Pues betiko urduriarekin, pues ja jendea iristen ari da, baina dena ondo, geneukan oso prestatuta, ja pues badira urte asko txupinazoa prestatzen, orduan arazorik ez. Eta zein da gaurko plana? Orain izango da txupinazoa eta gero zer? Pues hori gaur txupinazoa, gero pues auzo egunea egongo da egun osoan zehar, konpainia plazan ez dakit aurten dauden gauzak, baina Nabarrerian plazan fijo, pues auzoan zehar badaude hainbat ekintza eta gauza pilo bat, gero bazkaria, betikoa. Lehenengo garaizketan txikitxoekin eta esan dute urduritasunak hor daudela, zu nola zabiltza? Pues nahiko urduri ere, ze azkenean txupinazoa dinamizatu beharko dut, baina bueno, lasai, así que gogotsu? Bai, noski. Bueno, hori da garrantzitsuena, disfrutatzea eta ongi pasatzea. Mi esker. Zuri. Aio. Agur. Emanaren aire, kama!
Euskal Herrian doa, Euskal Herria korrikan, Euskal Herrian doa, mundu bat Euskal Herritan. Vale. Bueno, hasi baino lehen. Gogoratu beharko dugu, hau dela, txikientzako espazio bat, orduan, bai, helduak batez ere prentsa, edo paretara itxasita, edo lurrean eseritak, bale? Oso ondo. Para la gente que no sabe euskera, esto es un espacio para los chiquis, los y las chiquis. Entonces, todo lo que es gente adulta, prensa, etcétera, tiene que estar o agachado o pegado a la pared, para que los chiquis puedan disfrutar de este momento, que es su momento. Bueno, hace... Uy. Saco... ¿Se me escucha? Ahora sí. Voy. Vale. Bueno, pues eso, lo que decía, que hacía tanto tiempo que nos veíamos aquí, la plaza tan llena. Esto es una maravilla. Bai, gozada bat da, hainbeste jende ikusti, hainbeste txiki, gazte, auzoko jaiak datoz. Yo llevaba esperando todo el año a veros todas las caras. Buah, es que esto es una felicidad, vamos, increíble. Gainera, atzo auzogunea ireki zen, korporazio txikiak auzogunea ireki zuen. Eta egiten zuen hotzarekin, ja, genozkan zapiak jazteko gogoak, bai, ezta? Bai, ya, con ese frío, baina, bueno. Hora hemen gaude, eta abian hasi behar gara ikusten beharrezko gauzak, ¿no? Igual tenemos que empezar a ver las cosas que nos hacen falta para empezar las fiestas. Vale, creo que tenemos una lista, badaukagula zerrendatxo bat, birpasatuko dugu dena daukagula, dena prest dagoela. A ver, porque tengo una lista yo por aquí. Ahí va, había perdido la lista. Vale, a ver. Caramelos. Nik uste daudela ja goian prest. Vale, perfecto. Música. A medias. Koeteak. Dirudienez prestatuta daude. A ver. Los bastones de la corporación. Mira, por aquí están, por aquí los tenemos. A ver. ¡Qué matemático! Yo quiero el de madera. ¡Qué matemático! Perfecto, Eta baina... korporazioa? Korporazioa non dago? No, corporazioa. ¿Dónde está la corporación? Nik uste atzo auzogunea ireki ostean galdu zirela, hortikan. Deituko ditugu, les llamamos. ¿Cómo que no? Venga. Esango dugu, bat, bi eta hiru korporazioa, ¿vale? Ulertu dugu? ¿Lo hemos entendido? 1, 2, 3, korporazioa. Bat, bi eta hiru, korporazioa! Pues nik hemendik ez ditut ikusten, badago jende asko, igual daude hortik nahastuta. Deituko ditugu berriz? Venga. Bat, bi eta hiru, korporazioa! A ver. Uf. Igual atzo pixkat gor geratu ziren. Venga, azkenekoa. Bat, bi eta hiru, korporazioa!
begiratu ondo, igual laude hortik zuen alboan eta ez dituzue ikusi. A ber. Ui, hortik datozte! Badoaz, korporazioa despistatu da, pixka. Kaixo! A ver, igual... Bueno, korporazioa, zer moduz gaude? Ongi. Ai, nola duzu izena? Silvia. ¿Cómo te llamas? José Manuel. Azahara. Daniela. Abel. Zeinen ondo! Eta atzo, zer moduz auzogunea? ¿Qué tal en el autogune? En la apertura del autogune? Bien. Ah, zeinen ondo. Baina zerbait gehiago falta zaigu, zapia, el pañuelo. A ver, bai, hor daukagu zapia, ¿no? Que no tenéis pañuelo puesto, igual hay que ponéroslo. ¡Queremos comida, no niños! Vale, pues... No sé, ¿ya está todo, Leire, o falta algo? Niri falta... zaizkit pertsona batzuk, pertsona. Kiliki bat dugu hortik, baina bakarra ikusten dut. A ver, ¿Kilikiak? ¿Dónde habe Kilikiak? Mira, hortik datozte, ¿no? Por ahí vienen los Kilikis. Ahí va. Vale, hortik daude. Baina hala ere, falta zaizkigu erraldoiak, ez? Altuak, erraldoiak, bai? Karo, non daude? Ditugu? Venga, 1, 2, 3, erraldoiak! Hauek ere pixkat galdu dira, arazo teknikoa. Deituko ditugu berriz, venga, 1, 2, 3, erraldoiak! Ui, zer entzuten da hortikan? Danborra, Ara, Bernard eta Mari guztiak egongo dira? Batek daki. Dantza bat? Hori diru.
Eskerrik asko Aldetarreko erraldoi txikiei. Vale, ¿qué ha parecido el baile de los gigantes? Bien. Muy guay. ¿El baile de los gigantes qué tal? Bien. Bien. Guay. Todo guay. Pues nik uste daukagula ja guztia, balde guztiok, daukagu dena prest. Eta izango da ja, zuzeria botatzeko ordua, Sí, sí, yo creo que ya es momento de subir y echar el chupinazo. Ya empiezan las fiestas. Ba, agurtuko dugu korporazio txikia? Baina no, agurtu orain arte, Orain gora, gogoak dituzue? Bye. Bye. Toma, pues nos vemos nos escuchamos enseguida, porque os vamos a escuchar desde arriba. No os vamos a ver, pero os escucharemos. Así que, orain arte, corporación, hasta ahora. Agur. Euritakoak ez, eskerrik asko. Buenos días. Esperamos que cojáis muchos chuches. Ongi pasa, erraldoiekin, musikarekin eta zezenekin. Preparamos el bolsillo para las chuches. Esta zera euritakoak eta motxilak, bestela ez da denontzako gozokirik egongo. Erabili zuen poltsiko gozokiretarako eskerrik asko etortzeagatik.
Zelako kuadrilla, kaixo! Kaixo! Oh, ja izan da txupinaza, zer moduz joan da? Hartu dituzue gozoki asko? Eta orain zer egin gozue? Joango zarete erraldoiekin edo zer egin gozue? Jolastuko gara petardoekin. Etxera. Etxera, zoaz, etxera, ja! Baina gero aterako zara arratsaldean ere? Bai. Jolastera, arratsaldean? Bai. Eta gero zezen zuzkora. Bueno, eta... Txokolatadara. A ber, baina, beste gauzekin ez dago eguna, hainbeste gauza egiteko. Ez sartu barruan bultzatzen dutela eta pixatzen dutela eta erori altzarela. Hori zezenan, zezen suskoan. Txupinazon! Eta bakarrik lortu dut goxoki bat sartzen han. Ai, ama, zer riskutsua izan da, ez? Bai. Bizirik zaudete, ongi zaudete denok, bai? Eskerrak, bueno. Peñara, gu orain peñara. Denetarik egin Eta kluba! Gara! Eta orain bazkantxera bogata kuadrillarekin. Hainbeste gauza egiteko dituzuen, ba, ongi pasa kuadrilla, eta gora aldezar! Thank you.